Kaixo denoi, bideo honetan erakutsi nahi dizuet nola egin Telegram aplikaziotik irten gabe itzulpenak egiteko. Hau da, gaztelaniaz idatzi eta beste hizkuntza batera, frantsesera esate baterako, nola itzuli alditugun testuak, edo inglesera, edo alemanera, edo italiera. Horretarako, egin behar dugun gauza bakarra da, gure kontuan, gure agendan, telegrameko agendan, automata edo bot hau sartu. E-translator deitzen da. Yandex enpresa errusiarrak eginikoa da, eta storybot me, hause, hemen daukazuen dendan, topatu alduzue. Hause da aplikazioa edo bota, automata, translator, eta egiten duena da, nahi dugun itzulpena, baldin eta hizkuntza agertzen bada translator horren barruan. Eta guztitara, pentsa dezagun, 9 hizkuntza erabiltzen dituela automatak. Horretarako sartu alizateko gure kontuan, aktu, eta automatikoki eukiko dugu ja gure agendan, eukiko dugu hain zuzen automata. Hemen daukagu, Yandex Translator deitzen da, eta ikus dezazuen nola erabiltzen den, horretarako hemen badaukagu aukeren botoia. Help idatzizkero laguntza eskuratu aldugu, nola erabiltzen den ikusteko, baina oso simplea da. Beste bi aukerak oso importanteak dira. My Language, klik egin ezkero My Language eta esaten digu ze hizkuntza erabiliko dugun, kasu honetan gaztelania ipini dugu, espainera, eta beste alde batetik daukagu Two Language, hau da, ze hizkuntzatara egingo dugun itzulpena. Eta frantsesa aukeratzen dugu, ikusten duzu italiera, turkoa, errusiera eta beste hizkuntza batzuk ere erabili aldirela. Eta besterik ez, beraz frantsesa hautatuta, idazten dugu edozein testu, esate baterako gaztelaniaz, kasu honetan, aproba egiteko, euskera ez baitago oraindik, pintzen dugu eskerrik asko, por su mensaje, eskerrik asko zure mezuagatik, klik egiten dugu zen, izeneko botoian, eta hemen daukagu itzulpena automatikoki egina, orain hartu aldugu testu hori, merci beaucoup pour votre message, eta automatikoki forward, hau da pertsona bati, hemen gure agendan dagoen pertsona bati bidali aldiogu forward, klik, eta itzulpena eginik, horren erraza da. Hauxe da dana, gogoratu, Yandex Translator, e-translator, abildua e-translator, telegrametik irten gabe itzulpenak egin alizateko, kasu honetan bezala, gaztelaniatik frantsesera esate baterako.